Ea, ariketa honetan bi tren ditugu. Hiritik aterako da tren bat, eta joango da B hirira, vale? Orduan, hemen ipiko dut. Orduan, tren bat aterako da hemendik, hemen trena, hemendik, eta bere abiadura hau da, bai? Vale. Eta beste tren bat aterako da, esaten dute, ordu bete geroago. Orduan, hau da denbora 0 denean, eta denbora ordu bat denean, hau egongo da, bastakigun on, adibidez hemendik, bai, bera abiadura berdinarekin, eta beste tren bat aterako da hemendik. Eta honen abiadura hauze. Vale? Honen abiadura hori. Orduan, kontua da. Ematen dizkiguten datuak. Lehenengo trena, abiadura, 120 kilometro ordukoa, ez 80 ordu, eta bestea, bere abiadura 120. Zelako zenbaki ziztrina. Ea, orain hobeto. Bueno, ez da asko hobetu. 120 kilometro orduko. Baina kontua da, hau, atzerantza doanez, honi minus ipini behar diogu. Vale, abiadura negatiboa. Eta bakoitzak daukan higiduraren ekuazioa, hau izango da, honentzat. Higidura uniformea denez, hasierako posizioa, idatziko du nozbait, hasierako posizioa, gehi abiadura bider denbora. Honentzat hasierako denbora 0 denez, ez du ipiniko. Honentzat hasierako denbora da ordu bete, beraz 3600 segundo. Eta honen ekuazioa izango da hasierako posizioa zein da? Non dagoen tren hori, bere hasierako posizioan, ez dakigun zein den, hain zuzen hori galdetuko digute. Ken 120 pasatuko dugu metro segundutara, eta da 33,33 bider denbora ken hasierako denbora. Bukatu zait arbela. Ken 33,3 bider denbora ken hasierako denbora. Vale. Bueno, hemen datuak ezagunak direnak dira. Abiadura hau, jakina,
hasierako denbora ere bai, eta gurutzatzen direnean, gurutzatzean, hau eta hau berdinak izango dira. Hau, parkatu ez dut ipini, hau da, honen hasierako posizioa beraz. Hau, 0 da. Beraz, zer, hau, ordezkatzen badugu, ez ezagun bakarra. Bueno, dira denbora eta posizioa. Hau da, bien arteko distantzia. Baina esaten digute gurutzatu direla 250 kilometrora, beraz, hau da 250 kilometro. Bueno, hau ordezkatzen badugu batean edo bestean, lortuko dugu bai denbora, bai bi hirien arteko distantzia, hau dela. Beraz, ea honekin lortzen du.